Ia zer esatzen digun ariketa honek. Beti bezala konfirmatu beharko dugu operazionalak berrelikadura negatiboa daukagula. Nolabait irterako mutur hori nolabait konektatuta dago V minus muturrera. Horrek esan du berrelikadura negatiboa daukagula eta horren ondorioz bi muturren hauen arteko tensioa oso antzeko izan behar da, berdina bezala hartu behar dugula. Eta begira, azpian hemen 0 voltio ditugu eta orduen hemen ere 0 voltio izan behar ditugu. Hala ere, ariketa honetan ez dut ikusten horrek errazten duela zerbait zuzenean kalkulatzeko zerbait, beraz jarraitu beharko dugu kalkulatzen gure betiko metodarekin. Izendatu behar ditugu nodo ez ezagunak, intensitateak eta ikusiko dugu nola ateratzen diren gauzak. Ia, orduen, nodoen ikuspegitik, ia hemen ez 0 voltio ditugu lurra delako, 0 voltio horiek berrelikadura negatiboa daukagulako hemen izan behar ditugu, eta horrek ez du errazten ezer ez hemen, jarraitu behar dugu izendatzen. Nodo kozkorra hau hemen tensioa dugu zagutzen, hau intensitate iturri bat da, beraz hemen honek edozein tensioan hartzen du, eta geratzen zaigun azkenekoa hauxe izango zen, VO bezala ja izan datu digutela ariketan. Beraz, bi ez ezagun, badirudi zirkuito nahiko zaila, baina honi esker, zirkuito laburari esker, eta bi ez ezagun bakarrik. Hasi gaitezen orain, intensitatea kalkulatzen. Zeren, ez dute zer argi ikusten hemen zuzena kalkulatzeko. Venga, intensitateak. Badugu ikusten, zuek segi betiko metodarekin. I bat hemen adibidez, dakigula zema balio duen, hemen I azpi bi, hemen I azpi iru, I azpi iru, hemen I azpi lau adibidez, seguro? Ba ez, zeren beste ezaugarri bat ezagutu behar diogu, erabili behar diogu operazionalari. Gogoratzen badutze, barneko erresistentzia oso altua da, eta hemendik ez da irtetzen ez intensitaterik, eta sartu ere ez, bai txikia, oso txikia, piko amper baliokoa, baina guk 0 bezala hartu behar dugu. Horrek esan nahi du, hemen kirtxof egiten badugu, mutur edo nodo ontara hilegatzen baldin bada, I2, dena joan behar da gora horrelaxe, I azpi bi bezala. Eta hemen idatzi duan, I azpi honek ez dauka zentzurik. I2 berdin I azpi bi. Honek erraztuko dizkigu ekuazioak aurrerago. Eta bestalde hemen, naiz eta errestentziarik ez izan, hemen izan behar dugu beste intensitate bat. Ez digute eskatzen ariketan, baina kalkulatu behar dugu ere bai. I bat, I bi, I iru, I azpi lau izan daiteke hau. Intensitate hau operazionalera sartuko zen. Zer honek eman dezake intensitatea eta onartu ere bai, arazorik gabe. Beraz, baditu ja intensitateak, nodoak, egin dezagun Kirchhoff. Ui, Marko. Ia, hemen zer daukagu. Onutza sartzen dira 2 miliamper, eta irtetzen dira I bat, I bi eta I iru, berdin I bat, gehi I bi, gehi I azpi iru. Bale? Horain hemen I bi berdin I bi, nahiz eta tuntakeia bat dirudi, jarri beharko dugu, aplikatuta ekuazio ezberdinak atera behar direlako. Eta azkeneko bide gurutzea hemen txaukagu. Sartzen dira hauek I2 eta I azpi iru, eta irtetzen da I azpi lau. Kasu honetan, ezin diogu honi egin. Beraz hau, ez ezagun bezala geratu behar zaigu. Hori askotan pixkate zakarra geratzen zaigu, ba? Beti tensioa kalkulatzen, kasu honetan intensitatea, baina ikusiko duzu gauzak errazago sortu behar zaizkigu honen ondorioz beti. Urrengo urratsa aplikatzea. Aplikatzea ekuazio hau ia 2 miliamper berdin, iazpi bat. Iazpi bada VA, ken 0, zati bost kilomio. Zati bost kilomio. Gehi iazpi bi da lau, VA ken 0, 0 voltio virtualak, baina 0, beraz VA ken 0, zati hogei kilomio. Hogei kilomio. Gehi iazpi iru. Iazpi iru da lau, plus minusak ez ditu jarri. Baina, ohituta gaude ez da. Ja, praktika asko hartu dugu aurreko gaian. Orduen, iazpi iru izango zen puntu honen tensioa VA. Ken, mengo honena, VA azpio, zati, resistentzianen balio, 10 kilomio. Lehen da bizikoa, eta bi ez ezaguna bitu hemen, VA eta VO. Bale, gozen honen egitea beste hau. Badirula tontakia bat dela, baina ikusiko duzue. Iazpi bi, hemen VA, ken 0. VA, ken 0, ez dut jarriko. VA zati, hogei kilomio,
berdin iazpi bi, hemen, dala, 0 ken VO minus VO zati 10 kilomio. 10 kiloohmio. Eta begiratzen ze, bi ekuazio. Eta bi ez ezagun ditugu hemen, ez daukagu honen beharrik. Beraz, hauekin jarraitu behar dut. Begira, hemendik banandu behar dut, VA. Bai, VO banandu behar dut. Ja, hau honekin joango zan, eta geratu behar zaigu VO dela minus VA zati bi. Minus VA zati bi, ez da? Bai, VA zati bi. Minus VA zati bi. Eta orain, hau erabiltzen badegu goiko ekuazioan, ba, VA menpe izan behar dugu bakarrik ia. 2 miliamper. Berdin. VA zati 5 kiloohmio. Gehi VA zati 20 kiloohmio gehi. Ja, VA ken VO. Hau da, VA gehi VA zati bi izan behar dugu. Iru VA zati bi. Iru VA zati bi. Iru VA zati bi. Eta hemen izango genuke. Orduen, 20 bider 10 ber iru, ez ba? Iru VA zati bi. Horixe, bai. Orduen hemen dikia hauek joango ziren, 10 ber iru horiek joaten badira, orain atera dezaket hemen bi berdin, hemen azpian 20, faktore komuna, 20 zati 5 lau, lau VA, gehi VA, gehi iru VA. Berdin, hau izan behar da, 8 VA, zati 20, 8 20-ren bider VA. Orduen hau da, lau amarren, bi bosten. Bi bosten VA. Orduen VA da, bost voltio. Bost voltio. Bost voltio. Zenbaki politaz, ba? Horixe, VA da bost voltio. VA kalkulatu dugu. Eta hori intzen bada VO. Tartarako nahikoa daukagu kalkulatzea hemendik kalkulatu dugun emaitzantek. Ia orduen VO izan behar da minus 2,5, minus 5 zati 5, minus 2,5 voltio. Kalkulatu dugu ariketan eskatzen diguten tensioak. Hala ere, zergatik ez kalkulatu iazpia. Venga, jarraitu behar dut, gustura nabil da. Ian, orain, zuzenean kalkulatu ditzakegu iazpi bat, ianen. Iazpi bat, da berdin, VA, zati 5.000, VA dela bost. Zati 5.000, orduen hau da, miliamper bat. Miliamper bat. Iazpi bi. Iazpi bi. Iazpi bi, berdin da. Bost, ken 0 zati 20.000. Bost, ken 0 zati 20.000. Hau da, 0,5 zati 20, bat zati lau, 0,8 ez? Bost zati 20, barkatu, 0,8 miliamper. 0,8 miliamper. Ados, iazpi bi, hemen berdina, norabide horrekin, iazpi iru. Iazpi iru, izango zen, bost ken VO, bost ken minus 2,5 dela VO hemen, zati 10 kilomio, 10 mila. Orduen hau da, 7,5 zati 10 mila, 0,75, 7,5 zati 10 mila, 0,75 miliamper. Ados, intensitate guzti hauek, eta orain kalkulatu ezagun hilau naizta hemen resistentziarik ez izan, ezin digu omegin, baina Kirchhoffekin bai kalkulatu ezakegula. Zeren iazpi lau, ia marko, erditik kendu gabe, iazpi lau izan behar da. Hau gehiago, iazpi bi, iazpi iru, hau da, 0,8 gehi 0,75 miliamper, berdin miliamper bat. Eta norabide horrekin, ez da? Horixe, orduan kalkulatu ditugu intensitate guztiak, eta eskatzen ziguten irterako tensioa. Venga, aurrera.